pasatzen izazkuneko festak, eta hemen gaude arratsaldean eta aigea guain txokolata da erate eta ez dakitzen godeun gero. Guain jungo geha buraundita eta gero gozo gikrostea. Bihar goizen 11:00 daude Zabalarretan zezen ruedako eta buruandik, eta gero jungo geha, gero etorrikoia buruandik hemendikan etorrikoia eta bukatuko gu hemen ongoia pixkate ongoia hemen, eta orduan ondo pasako dugu. Burua hunditan jolastuko geha eta gero ondo pasatzea. Ondo pasatzea eta intxabletan da ibiltzea. Lagunekin etortze geha eta jolastu ite geha eta burua hunditan eta ibiltze geha. Guain burua hundik astea, osake, pixkat korritea. Eta gero gauen konzertua. Bihar kontzerture bai daude. Bihar ez dago gauza aski, baina iganden dago tortilla txapelketa, umentzako apar festa da gauza gehiago. Lagunekin jolastea eta ondo pasatzea. Urte bat itxaiten goaz, eta ilusio handiakin ospatzeko eta gogo handikin hasiteu festak. Hemen gehatu eta gero afaltzea junta parrandain. Guke lagundite deudenetan, orduan gehienetan hartzen dugu parte. Orduan denetan. Gutzeko orea handi badazte, azkenen hemen daukan kuadria guztia egunen zehar batea otega eta oso ondo pasatzen deudenak batea.